gaur taldeak galdu egin du, baina beste gauza askotan ere irabazi pentsatzen dute, sentsazio honekin bukatu dezuen naiz eta puntu gutxik joan. Bai, sentsazioek onak izan die, ez? Bai, kanpo futbol barruen, bai ikusio bueno, ekipo on baten kontra jolasten gaula, baina gu bai ondo egon garela, fuerte egon garela, bizirik egon garela azkeneko minutu arte. Eta bueno, ba penia azkenengo 10 minutu falta magola sartu eskuela, ez? Baina ekipo uste dut ba irudi ona emunda dela eta posik ez, baina ba bueno, jakina gauza asko ondo inditzugula, ez? Gehiago merezi izan du ez taldeak. Bai, ba igual irabasti ez du merezi, ez du uki eurak igual eukia be aukera garbiren bat geixo, ez? Baina ba bueno, uste dut utzekuaz ba nahiko kontrolatuta zaulak partidua eta bueno, ba posigo izela uste dut, ez? Mikel, bi partida geratzen dira, bueno, azkeneko bi partida ere hauen bizkat bide horri jarraitu beharra, ez orain? Bai, azkenien oso ezberdina ondo bukatzea, otxarto bukatzea, eta gure esku dagoena ondo bukatzea. Egisa esan, ba, bui biharra lehen partidu nahi izan, gaur bai partidu nahi ja, eta azkenengo bi partidua ba, hori izan bia gure helburua, ez? Gudan, ba, bueno, ba, bitzet, ba, sentzazio honekin juteko. Zalduarekin, Joseba, gaur galdu eginda partida, baino itxura ona eta taldeak ondo lehiatu du, ez azkenera arte? Bai, uste partido oso nahi indegula, aukera sortu inditu ba, bintzat empatea lortzeko, baina bueno, gaur ez dugu sortu eduki eta bueno, triste ba, part horregatik. Irabazteko aukerak ere izan dira, baina azkenean notatu da ez berein kalitatea aurrean eta bueno, jokaldi aske batean gola sartu dute naiz eta zuek oso ondo eta sentsazio eta balorazio hona egin behar dezu, ez? Bai, azkenean badakigu bueno, Madri edakan maila ez eta akigo ba bueno, oso gutxirekin ba aukera asko sortu dituztela eta gola segituan sartzen dutela, ez? Ta bueno, ba izan duten aukera hoietatik kan bat aprobetxatu indute. Ta bueno, gero saiatu ingea beintza ba empatea lortzea, baina bueno, gaur ez da posible izan da pena bat. Bilarren itxura ona, gaur ere bi partida geratzen dira, bidea horri jarraitzea, ez? Bai, garrantzitsua zen guretzako ba azkeneko partida hemen etxean ingenuna ba ezelako ona izan eta bueno beintza ni uste ba bi partio hauetan ba imagen hori aldatzea lortu indegula eta ni uste ez da afizioa ba pozio jongo dela gaur honetikan naiz eta bueno punturik ez lortu, ez?